Zer galdetuko zenioke zure maskotari? Edurne Zuri edo Dolittle doktorea ikusi ditugu animaliekin hitz egiten pelikuletan. Eta txikitako askoren ametsa errealitate egin daiteke. Inoiz ez gara animaliekin komunikatzetik hain gertu egon. Animaliak gure hizkuntzako hitzak errepikatzen entzun ditugu. Hola. Eta ez soilik hegaztiak, katuekin elkarrizketa txikiak dituzten jabeak ere badira. Baina ESP garatutako proiektuari esker, animalien hizkuntza ulertu ahalko dugu. Wow! Adimen artifizialaren bitartez animalien hizkuntzetako patroiak identifikatzen ari dira, eta horien komunikazio ereduak argitu nahi dituzte. Momentuz izurdeen patroiak ezagutzen ditugu, eta hiztegia izan ez arren lehenengo solasaldiak egin dira beraiekin. Giza fonemak errepikatzeko gaitasuna dute zetazeo argi hauek. Interes ikaragarria sortu du proiektuak, eta Dolittle izena jarri diote animaliekin komunikatzeko saiakera berri honi. Helburua animaliekin komunikatzea da haiekiko enpatia sortzeko, eta gizakion naturarekiko erantzukizuna sustatzeko. Baina, benetan jakin nahi dugu animaliek esan behar dizkigutenak? Eta zuk?